Kaixo eta ongi etorri Jakindunera. Gaurko bideoan, hasiko gara udako jolast ikasiak. Gaur, ariketa hau, edo jolas hau, egingo dugu. Hemen dauzkagu, 4 gehi 2 berdin 26, 8 gehi 1 berdin 79, 6 gehi 5 111, eta kalkulatu behar dugu zenbat izan behar den 7 gehi 3. Logika bat atera behar dugun. Geldi bideoa eta pentsatu zuek. Bale, hau ikusita, pentsatu aldugu 4 gehi 2 6 dela. 8 gehi 1 9 eta 6 gehi 5 11. Agian, horrekin atera aldugu unitateak. Baina nola kalkulatu dezakegu 2 7 eta 1 logika honekin? Begiratu aldugu, aberea, 4 ken 2, 8 ken 1 7 eta 6 ken 5 1. Betetzen da araua. Orduan, 4 gehi 2, 6, 4 ken 2, 26. Hemen gauza bera betetzen da. 8 gehi 1, 9, eta 8 ken 1, 7, 79. Orduan, 7 gehi 3 egiteko, 7 gehi 3 egin behar dugu, 10, eta 7 ken 3, 4. Orduan, zenbaki hau izango da kontuz ibili, 10 eskuinaldean, 410. Hau izango da soluzioa. Hurrengo bideoare arte, kalkulatu alduzue, 5 gehi 4 zenbat den hurrengo bideoan soluzioa jarriko dut. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu Jakindun.